Eta gero, erregenetako, zer, izatezan Hortako ilusio gehiago bat ezan. Hor, kartiai, hori karta hori, adibidez lehizia zian lagun batek, dela urtean, bizko urtean hiltzan, pausa izagirre, nire behian izan, gara irretako eskribitzeko makinean zekon mekanikua. Da horrelan, arratzalde baten zatezean, osabiz, bajatu, etxea, nire etxea, behien izan, hartzen izan ontxe maixan egon bezala, eta bestea makinea egin, kartia itxek, erragiei. Nire behin zaharra bat zan, nire banak itxon lagurte bezeko zakazan, amairu edo. Eta, negozio kartia itxek, dotore oskua, baina gero etzan, ane pintzen duenik etzan nahi dutzen. Hala, Zapatak garbitzen ipitzen zetuen efektei? Zapatia beti. Zapatia beti pintzen duen. Eta gero tipiko izaten zen, bola, kajatxo bat, pastel bat, erdixean ginta bat ez daizek uzan, eta gero bolita egon izarra modoko biribideak puntetxurikin. Horrek gaur egunean ere pastelixetan eta ikusten dira. Hori izaten zen bat tipikoa. Eta bestela, papeli bintzen zanetik etortzen zenea, eskolako liburuak, arluak, poligrafuak, liburuxean bat, horreko gauzak.